Kaixo Maiu, eguerdion, bertan gaude, mugarik gabe Nafarroako egoitzan. Momentu hauetan, emakumeen etxean, erakusketa bat duzue, defendatzaileak, eraldatzen duten emakumeak deitzen dena, eta bertara etorri gara pixkat ezagutzeko erakusketa honen inguruan. Orduan, lehenengo galdera, zein da erakusketa honek duen helburua, edo jarraitzen dituen helburuak? Erakusketa honen helburua, berez izena berak esaten den bezala, bada emakume defendatzaileen lana eta borrokak ikustaraztea. Eta erabiltzen ditu hainbat emakume ezberdin, beraien borroken bidez, hainbat eskubide eta hainbat egoerak ikustarazteko. Zein ibilbide aurreikusita duzue erakusketa honekin jarraitzea? Berez, hau da lehenengo muntaketa, Iruñeko emakumeen etxean egin duguna. Duela urte bat eskatu, hau da Aieti erakundeko erakusketa bat, erakunde horrek egin zuen duela 2 urte edo, ikusi genuen, iruditu zitzaigun interesgarria eta orduan eskatu genien erakusketa eta montatu genuen Atarrabiako kulturetxean, baina soilik zegoen gaztelaniaz, berez Aieti ez da hemengo erakunde bat. Eta orduan, iruditu zitzaigun oso baliabide interesgarria, defendatzaileen lana zabaltzeko. Eta orduan, Iruñeko udaleko proiektu baten bidez, euskaratu genuen, eta orduan badugu bai euskaraz, bai gaztelaniaz. Eta gure asmoa orain bada beste espazio batzutan, bai Iruñekoak, bai Nafarroakoak, muntatzea. Eta erakusketarekin batera ere hainbat aktibitate edo hainbat jarduera ere egin ditzakegu, beti ere defendatzaileen lana ikustarazteko. Zeintzuk izango lirateke pixkat egiten dituzuen ekintza horiek? Badugu hainbat material, hainbat baliabide, badugu mahai joku bat, defendatzaileen lana ere ikustarazteko, joku baten bidez, ikusteko ze egoeratan bizi diren, ze nolako mehatxu eta indarkeriak pairatzen dituzten. Badugu ere hainbat dokumentu, batzutan ditzen gaituzte dokumentu horiek aurkezteko, eta horien inguruan hitz egiteko. Orain ari gara gehien bat hitz egiten elikadura burujabetza eta energia burujabetzaren inguruan. Eta, erakusketaren ari gare, egin aldugu bisita gidaturen bat, edo, beti ere jarduak sortzen dira eskatzen digutenaren arabera. Orain erakusketan lantzen den eduketan murgilduz, garrantzitsua da erreferentziazko emakume eraldatzaileak edukitzea? Bai, jakina. Alde batetik, emakume defendatzaileek egiten duten lana oso garrantzitsua delako, gizonak egindakoa ere bai, baina emakumeen lana bereizten da batez ere haiek normalean badira ingurumenaren aldeko borrokak gehien bat eramaten dituztenak, badudelako oso lotuta lurrari eta pairatzen dituzten erasoak ere askoz larriagoak dira, bai emakume izategatik, defendatzaileak izategatik, eta batzutan indigenak edo afrodescendienteak izategatik, badute hor eraso karga handiagoa da beraiena. Orduan hori ikustaraztea ere garrantzitsua da. Bukatzeko, nola ikusten duzu emakumeen eskubideen egoera Nafarroa mailan? Guk beti esaten dugu emakume defendatzailea hitza batzutan badirudi oso hitz potoloa dela, baina berez edozein pertsona izan daiteke defendatzailea, ez dakit hezkuntza publikoa defendatzen duena bada defendatzailea, osasun publikoa ere defendatzen duena defendatzailea ere bada, hezkuntza sexuala ere defendatzen duena ere bada defendatzailea. Orduan Nafarroan ere baditugu defendatzaile pila bat, edozein eskubide, edozein egoera defendatzen duen edonor, bada defendatzailea.
Eta hemen, ditugu gure borroka propioak, ez, Nafarroan, baina joaten bagara zergatietara, ez, joaten bagara berez zerk egiten dituen borroka horiek, normalean mundu mailan guztiak dira berdinak, ez, lurra, megaproiektuen kontra, ez, hemen baditugu megaproiektu asko, orain asko mugitzen ari den gaia bada eolikoak, ez, energia berriztagarriak, baina ze berriztagarri mota, ez. Makrotxaldeak ere bai, ez, borroka horiek baditugu hemen. Beno, Maiu, eskerrik asko hemen guri 5 minutu hauek eskaintzagatik, eta bertze bat arte. Bale, eskerrik asko.